Hemeretzigarren mende hasierako Euskal Herrian landa eremua zen nagusi. Hirietan apenas bizi zen jenderik eta orokorrean biztanleria motel hazten zen. Bilboko Indautxu auzoa erraterako Arratiako baserrigune baten antzekoa zen, baratze eta mendi magalez inguratutako eremua. Bapatean ordea, erabateko aldaketa iritsi zen. Burdinbide sareak lurrean, ari elektrikoak airean, telefono alambreak, argi publikoko farolak, hiri garraioak, erlojuak, publizitate iragarkiak. Argazkia erabat aldatu zen. Gainera, biztanleen ugaltze azkarrarekin, hirien ordura arteko mugak ere gainditu ziren. Eta horrek, espazioen eraikuntzak erabat banatu zituen. Burgesia eta erdimailako klaseak hiri handiaren aldamenean kokatu ziren eta herri xeherik pobreena hiriaren inguruetan ezarri zen. Bilboko Gorten eta San Frantziskon erraterako biztanleria 20 aldiz biderkatu zen urte gutxian. 1800 biztanletik 22.000 pasatu zen. Josu, industria ona etorri baino lehenago, hau baserri bizimodurako gunea zen, ezta? Ze kontau dizute zure aitamak eta aitite amamek horretaz? Bai, hemen baserrizek, dana txurdinaga beko baserrizek, aman dana, eta ameko sarrak danok bizi ziren baserritik. Bendejeruek izate ziren, bendejeruek. Hola ditzen ziren? Bai, bendejeruek. Bueno. Eta gurdizek eta holan, ziren plazara. Eta gehienok hemen baserrien bizite ziren. Ja, nire aitxeko edadekoak ja hasi ziren fabriken Etxebarrien eta holan ja batzuk, beste batzuk ez, bai. Eta zu jaio orduko, ja, Otxarkoaga eraikitzen hasiko ziren, ez? Bai. Hirurogeita batean hasi ziren bizitzen, urte bilentxu hau edo, guztu 59 edo izango zan, hasi zanean Otxarkoaga gintzen. Ja, karo, eskolara eta holan ja, Otxarkoaga jentia hasi nintzen ja guztu. Eta orain ja, hiriak itota daude, baserriak? Ia bai. Ia bai. Egia da, ia, baina oraindik ere zelai pixkat, berde pixka gelditzen da, Bai, gero eta itxeo, ondikarren zozer bai. Eta zure familiak nola bizitzan duzun aldaketa guzti hau? Gure zarrak amorrotute, kristun amorrugaz. Zebitxu zelan santutxutik ona, dana zan hemen baserrik. Eta derrepente, Otxarkoaga oso basartu, hor erdi zen, kristun amorru hartu izan, ameko zarrak, behintzat zarrak. Bai, gero ja hasi ziren, bezeroak, esne erosten, eta fruti, eta koino, diritxu etxera, eta gero ja positxo, ja, mantzatu ziren bai. Eta zu orduan, azkeneko mohikanoa zara hemen? Honintzei, pino, ez da hori, oino Txarkoan gehitxuten dozti hori, ni apilo bat moteko, hemen gehiutxo hori. Bai? Bai. Bakion Otxarkoaga. Otxarkoagan moikanoa. Kristun ezezina dekot. Hala ere, Otxarkoagak eta industrializazioak ere zeo zer eman entzizun zuri, ez? Jode, haitxe hasi zan Beharrien fabrika baten. Hake ebil izan etzien, Beharrien, eta joder, enxan fabrike bat, hor sartu zan Beharrera. Eta ameko gehienoko lan beren edadekoak, hor banda zen, hor bolueta zen, eta gehienok sartu ziren lan fabriketan. Eta gozatu ere, hirian ere gozatuko zenuen pixkazuk ere? Bai, niko itxuten hau, txikerretein hau, Otxarkoa, nik hasi nintzen eskolan eta nire ez jatin erraru ez ezer, nik normal hartu eta. Bueno, hortxe ikusi dugu, Bilbo, Orbeitian, ezta? Etxez josita, baina, nola bihurtzen da landa eremu bat hirigune? Etxe bizitzak eraiki da, noski? Eta etxe bizitza horiek azpigiturak behar dituzte, ezta?
Eta aintzat hartu behar dugu gainera, Bilbok 18. mendean 10.000 biztanle bertzerik ez zitula, eta gaur egun 355.000 ditula. Galdera da, nola hasi zen horren bertze? Bilbo, egun ezagutzen dugun hiri bezala, eraikitzen hasi zen industrializazio garaian. Biztanleria biderkatzearekin batera, hiriaren inguruetako auzune berriak sortu ziren. Hiriek azpiegitura eta zerbitzu lan garrantzitsuak egiten hasi behar izan zuten urte haietan. Eta ikaragarri hasi ziren udal aurrekontuak. 19. mendearen bukaera aldera bikoiztu egin ziren Gasteizen eta 4 aldiz biderkatu Donostian eta Bilbon. Ur hornidura eta estoldak izan ziren konpondu beharreko lehen arazoetako batzuk. Auzoak hirigune bihurtu ziren, lantegiek ordainduta etxe bizitzak bata bertzearen atzetik eraikitzen hasi baitziren, haiekin batera eskolak, dendak eta elkarteak. Xabi, lehen aipatu dugu, ez? Hiri bat sortzerakoan, horren bertzeraikin egin azpiegiturak ezin bertzekoak dira. Eta oraintxe Bilboko Ponpa etxean gaude, Ainararekin, Ainara, zehazki non gaude? Zer da hau? Bueno, hau Ponpa etxea da, hain zuzen ere, Bilboko estolderia osotik pasatzen ziren ur zikinak, ametik mugitzen ziren itsasoraino. Beraz, hau eraikitzeko arrazoia ur zikinak mugitzea da? Bai, kontuan hartu, garai hartan ur zikin guztiak itsasadarrera bota zirela eta itsasadarretik ere hartzen zela ura etxeetan erabiltzeko. Ez edateko, baina bai garbitzeko eta hainbat gauza egiteko. Beraz, 19. mendearen bukaeran hainbat izurrite egon ziren, batez be kolera izurriteak egon ziren, eta sistema hori aldatzea erabaki zuten. Orduan azpiegitura hauek osasunan zer ikusi handia izan, ez? Bai, batez ere osasunarekin lotuta daude. Garai hartan Bilbo hiri industriala izaten hasi zen eta, klaro, osasuna garrantzitsua zen jenderako, baina batez ere jendea osasuntsu izatea beharrezkoa zen industrietan lan egiteko, ezta? Osasuntsu egon behar dugu lan egiteko. Baina hau ere aitzindaria izan zen, ez? Eremu geografiko zabal batean lehenengoetarikoa. Europa mailan nahiko aitzindaria izan zen. Makinaria adibidez Ingalaterratik ekarri zuten eta Ingalaterrako ereduak hartu zituzten hau egiteko. Hori bai, Bilboa handituz joaten da eta hau momentu jakin batean egiten da. Nola egokitzen zaio Ponpa etxea Bilboren handitze horri? Uste zuten, baino txartoago egokitu zen. Kalkulatu zuten Bilboko biztanleria bikoiztuko zela demagun 100 urtetan, ezta? 60.000 pertsona inguru zeuden garai hartan, eta pentsatzen zuten, egingo dugu 100.000 pertsonetarako, eta horrekin nahiko. Eta, oso denbora gutxian, konturatu ziren, biztanleria ez bikoiztu, hirukoiztu eta laukoiztu ere egin zela. Beraz, txiki geratu zen Bilborako. Behalaxe. Bai, Bilbo beti handia da, bakizu, Bilbotarra izan ez. Baina, Ponpatxeaz aparte beste azpiegitura batzuk sortu zian? Bai, asko. Esan aldugu, gaur egun Bilbori buruz daukagun irudia garai hartan sortu zela. Hirigintza eta baita, kaleak nola egin ziren, nola antolatu ziren ekipamenduak, ez bakarrik estolderia, baizik eta ekipamendu guztiak garai hartan egin ziren. Kontuan hartu baita, 20. mendearen hasieran gripe izurrite hori egon zela, pandemia hori, eta adibidez, Alde Zaharrean, Erdi Aroko puntu horretan, pentsatzen dugun Erdi Arokoa den puntu horretan, kale berriak egin ziren haizea mugitzeko eta hiria osasuntsuagoa izateko. Argi dagoena da, Bilbo garai hartan jasan zuen aldaketaren adierazgarri dela hau, ezta? Fase bat. Bai, eta gainera guztiz adierazgarria da makineria konserbatu delako.